Gau, etxean gozo jarraitzeko eta ondo pasatzeko, jolas bat proposatuko dizuet. Igelaren jolasa. Horretarako, balde bat edo horrelako saski bat beharko duzue. Eta ni, kontzerbetako tapak erabiliko ditut. Jolasa, zertan datza? Tapak hartu eta baldera sartzen saiatzea. Guazen abe! Ue, sartu dut bat! Ue, bigarrena ere sartu dut! Ikusten duzue, ez da erreza. Gainera jolas honetan, jolastu dezakezue bakarka, familian, lagun artean, pisukideekin, edozeinekin jolastu dezakezue, eta zuen etxeko olimpiadak sortu ditzakezue. Ea zeinek saskidatzen dituen bote gehien. Eta botea ere txikiagoa edo handiagoa izan daiteke. Eta badakit agian tapak ez dituzuela. Baina, tapak ez baldin badira, kortzoak erabili ditzazkezue. Edo, hemen ditut ere, galtzerdiekin ere, jolastu daiteke. Guazen aber? Ui. Ue, hirugarrena bai! Bueno, gozatu proposamenarekin, eta ea zeinek lortzen duen, gauza gehien sartzea, botean. Agur eta hurrengora arte!